Egunon berriro, hasiera emango diogu gaurko saioari orduan. Hasi aurretik ohartxo bat logistikarekin lotuta. Bihar, atzo komentatu bezala, geldituko gara bazkaltzen, nahi duzuen, geldituko gara hemengo inguruneko jatetxe batean. Geldituko gara, menu bat jango dugu, norberak ordainduko du, bere menua, eta jakiteko zenbat egongo garen, atzo jada pasatu genuen zerrenda hau, eta hemen daukazu, igual gaur ez dugu, edo pasatu aldugu, edo bestela gero ipini alduzue horre izena, ez baduzue ipini. Bueno, hori esan da, orduan, berrartuko dugu atzoko aria, parentesi artean esan behar dugu, atzo etorri zen jenteari, sari berezia emango digute edo zerbait, eman behar digute, ze ez dakizen bat gradutan egon ginen arratsaldez hemen, baina bueno, ala eta guztiz ere, ni batzuekin egin dut berba eta uste dut orokorrean jentea edo guztiok edo gehienok edo nahiko pozik gaudela, ekarpen oso interesgarriak egon zirelako eta asko ikasi genuelako eta zer pentsatu eraman genuen etxera bebai, ez? Bueno, gaurko lehenengo saio honetan, gaia da hezkuntzaren privatizazioa eta enpresaren logika ikastetxeetan. Atzo komentatu genituen hildo nagusitik, esan genuen zelan hezkuntza artean, taldean, landu egiten ditugu batez be lau hildo nagusi, digitalizazioa, gero arratsalde honetan ez, izango dugu maila, digitalizazioa, burokratizazioa, pixkat kanpoan gelditu dena, holan ez dugu izango maila espezifiko bat, burokratizazioaz, bigarren edizio baterako utziko dugu, digitalizazioa, burokratizazioa, zer faltatzen zait, berrikuntza pedagogikoa, aier bapo hitz egin genuen horretaz, eta nolabait nik uste dut neurri batean behintzat ardatz guzti hauek bere barnean hartuko zituen laugarren hau, privatizazio eta enpresa logikak sartu izana edo joera hori, hartzera enpresa berezko logikak hezkuntza orokorrean eta baita ere hezkuntza publikoan. Orduan, oso garrantzizkoa da gaur tratatuko duguna eta horretarako daukagu, egon pixka batean topatzen dudala, gurekin, kontu honetan bi aditu diren lankideak, ez? Arantza Fernández de Garayalde, lehenengo hitz egingo duena, eta Jose Masanik biak aurkeztuko ditut eta gero pasako diet hitza. Arantza Fernández de Garayalde, maistra eta sindikalista erretiratua da, eta une honetan Euskal Eskola Publikoaz arro topagunean parte hartzen du. Jose Masa Espina, lehen hezkuntzako maisua da, hainbat gizarte mugimendutan parte hartzailea eta hezkuntza salgai dokumentalaren eta ikasle migratzaileen eskola segregazioa Gasteizen, Steilasen txosten egiletako bat da. Biek nahikotxo jorratu dute arazo hau, ikuspegi zehatz batetik, eta besterik gabe beraiei emango dietitza. Eskerrik asko, Tere, egunon. Bai, ni plataforma honetatik nator, Terek esan duen bezala, hauxe. Zer gara? Pues plataforma bat gara, non gauden tokiko plataformak, eskola batzuetako komunitateek osatuta, sindikatu batzuk, ikasleen sindikatua, eta baita ere sare publikoko familien elkarteen federazioak osatuta. Zer dela eta arroba pentsatzen dugu euskalduntzeari buruz, euskalduntzeari begira, kohesio sozialari begira, errekurtzoak modu zentzudunean baliatzeari begira ere, bidegokiena sare publikoa bultzatzea dela pentsatzen dugula. Baita ere lan baldintzei begira, baina horretan ez gara sartzen normalean. Hau da, pentsatzen dugu guztion eskubideak babesteko, bide zuzenena zerbitzu publikoak direla, eta horregatik esaten dugu Euskal Eskola Publikoaz arro gaudela, ez hainbeste perfektoa
dela pentsatzen dugulako, badakigu ez dela eta hobekuntza asko behar dituela, baizik eta hori delako bidea gure ustez. Beno, sarrera orokorra, hezkuntza sistemak arautzen dituzten oinarriko legeak estatalak dira badakizu ezta, eta gero erkidego autonomoek horiek garatu egiten dituzte. Pirineotako alde honetan, malgutasun edo esparru handiagoa dago erkidego bakoitzak berea garatzeko, baina oinarrian kurrikulumaren erdila, irakaskuntzaren estruktura, zer den derrigorrezkoa, zer ez, irakasleen eta langileen beharreko titulazioa, hori guztia estatuak markatzen du, bai? Eta gero erkidego bakoitzak garatzen du. Arituko naiz EAEri buruz, zeren eta honetan suertatzen ari dira aldaketa nabarienak privatizazioaren inguruan, batez ere. Privatizazioa hitz egiten dugunean, aipatu alditugu arlo batzuk, Josek aipatuko du gero mekanika edo dinamika privatizatzaileak ikastetxeen barruan, ni arituko naiz sistemaren beraren privatizazioari buruz. Orduan, oso gauza simplea da, hezkuntza sistema bakarra da, unibertsala da, haur guztiek behar dute plaza bat eta plaza bakarra. Eta sare batera dijoana ez doa bestera, horregatik diogu sistema dela eta norberak egiten duna oi hartzuna du nolabait eragina du sistema osoan, ezta? Bi sare daude, publikoa eta pribatua, eta pribatu barruan daude bi motako ikastetxeak. Itunduek baldintza bereziak dituzte. Hau da, ikastetxe guztiek baimena behar dute eta lehen aipatu dudan oinarriko legedia bete behar dute, baina horrez gain ituna jasotzeko beste baldintzak bete behar dituzu. Hain zuzen ere, planifikazio beharrei erantzutea, ikasleak onartzeko prozedura errespetatzea, kuotarik ez kobratzea hezkuntzagatik eta bar. Hau horrela da 1987 urtetik ona, bale? Baldintza horiek daude. Suposatzen da ere lehentasuna dutela euskararen alde egiten dutenek eta kooperatibek. Hori teoriaz. Praktikan ez da egia. Praktikan hemen sare pribatuia osoa itunduta dago. Orduan, pribatuari buruz aritzen naizenean, itunduari buruz ari naiz gurean ia gauza bera delako. Itundu gabeak ere badaude, hauek diru publikoa ere jasotzen dute, baina gutxiago. Administrazioak ez du hartzen bere gain hauen gastu guztiak. Gero sartuko naz berriro. Txosten honetan, hezkuntza ez dago salgai, duela urte pare bat edo, Estilazek salatuzun hainbat irregulartasun ematen direla itunetan. Hau da, administrazioak ez duela kontrolatzen ikastetxe pribatuek betetzea benetan bete beharreko baldintzak, planifikazioari begira edo hor datu asko daude. Orduan, orain diskurtso privatizatzailea zabaltzen ari den honetan, eta diskurtso horren edo aldaketa horren adierazle nagusia izango litzateke hezkuntza lege berria 2023an onartu zena hemen. Hori eta bere garapena. Zer da horren muina? Horren muina da adieraztea gauza bera dela ikastetxe publikoa zein pribatua. Hau da, osasungintzan entzuten ari gara kolaborazioa edo elkarlana publiko-pribatua. Hemen aratago doaz, hemen esaten dute ez, titularitateak berdin dio, sare publikoa gehi sare pribatu itundua, betetze osatzen dute hezkuntza zerbitzu publikoa, eta berdin digu mota bateko zein besteko ikastetxea. Horren gainean eraiki dute legea eta horren gainean garatze egiten ari dira ondorengo araudi guztia. Baina hau ez da egia, sare publikoa eta sare pribatua ez dira gauza bera. Hemen dugu sare publikoaren ezaugarri batzuk dira jabetza edo titularitatea publikoa dela. Hau da, izango da hezkuntza saila, edo izango da udala, edo izango da haurreskola partzuergoa. Garai batean bazeuden ere diputazioaren edo ministerioaren ikastetxeak, une honetan ez daude. Langileak aukeratzean irizpide batzuk daude, irizpide horiek publikoak dira, ezagunak dira, eskubidea dugu herritar guztiok zeintzu diren jakiteko eta errespetatzen ez direnean salatu egiten da.
Horren ondorioz, mota guztiko langileak sartzen dira sistema publikoan. Gutxieneko titulazioa eta exigitzen da, gure kasuan beharreko titulazioa eta baita ere euskara perfila eta bar, baina bestela ideologia aldetik edo sinesmenen aldetik askotarikoak dira irakasleak, eta denetarik topatu aldugu ikastetxe publikoetan, ez da. Zerbitzuen kontrola, hau da, administrazioak erabakitzen du zer eskaini, zer ez eta zein preziotan, jantoki guztiek kuota berbera dute, sare publikoan, eta administrazioak planifikatzen ditu plazak, zein zabaldu, zein itxi, zein hizkuntza eredua, gela kopuruak eta araudiak komunitateari eskumen batzuk aitortzen dizkio, gero eta gutxiago hori ere egia da, baina familiek, ikasleek eta langileek eskubide batzuk dituzte kudeaketan parte hartzeko, eta ikasle guztiak onartu behar dira, ezin da inor bazterrean utzi. Hezkuntza oinarriko eskubidea da eta unibertsala da, suposatzen da doakoa dela eta derrigorrezkoa, ez? Sare pribatuaren ezaugarriak berriz bestelakoak dira. Sare horretan ikastetxe mota asko daude, bale? Hor daude muturreko eskumako ideologia dutenak, badaude religiosoak, laikoak, eliteko ikasleentzat soilik prestatuta daudenak, euskaldunizazioa sustatu dutenak, oso garestiak direnak, nahiko merkeak direnak, orokorrean ikastetxe bakoitza nahiko homogeneoa izaten da, eta baina benetan ikastetxeak ezberdinak dira, baina ezaugarri komun batzuk badituzte. Bata da jabea dutela, jabe pribatua, dela pertsona edo korporazioa, baina jabetza pribatua da, eta gertatzen da ere titularra edo jabea interesatuta egoten dela ikastetxean eta horren alde egiten dula. Hori sare publikoan ez zaigu gertatzen. Sare publikoa ezagutzen duen edonork badaki administrazioa hainbatetan sare publikoaren kontra jo egin dezakeela, da jotzen dula batzutan. Bueno, titularraren esku dago kontratazioa, eta berak erabaki aldu zein ezaugarriak ditu, adibidez eska dezake edo zein ikasgaia emateko misio erlijio katolikoko titulazioa izatea, hori eskatzen dute, eskatu aldute, ez da, komen ezaielako, edo beste edo zein. Irizpide pribatuak dira. Titularraren esku dago ere hizkuntza eredua aukeratzea, gela kopurua eta hainbat gauza. Zerbitzuen gainean ahalmen osoa dute, eskaini edo ez eskaini eta prezioa eta abar, bai? Diru iturri pribatuak ere badituzte, diru publikoa jasotzen dute, baina horrez gain alokatu aldituzte, beraien instalazioak edo beste iturriak bilatu aldituzte. Orokorra da, baita ere eskola ordutegi zabalagoa izatea. Lehen hezkuntzan ordu bat gehiago ematen dute. Gutxieneko ordutegia ezarrita dago, legeak markatzen du ikastetxe guztientzat, baina sare pribatukoek lehen hezkuntzan ordu bat gehiago ematen dute egunero. Eta idearioa edo izaera eduki dezakete, parkatu. Ez dakit atzera egiten. Idearioa. Hau... Eskerrik asko, klaro. Idearioa. Teoriaz zabalik egon behar dute ikasle guztientzako, ezin dute inor utzi, itunduak badira, ideologiagatik edo sinismenengatik, baina aldi berean beraien definizioa ere badute, eta asko erlijiosoak dira, adibidez. Eta, horraino, ezta? Bai, hor dago ambiguatateko esparru bat, baina oso edatuta dago ere oinarriko araudiak ez errespetatzea, kanpoan ustea gustuko ez dituzten ikasleak, edo publikora bideratzea, sare publikora bideratzea, edo legezkanpoko kuotak kobratzea. Hau, 24. hau da, begira,
9. Ikerketa. Hauek urtero ateratzen dute ikerketa bat, estatu osoan kuotak nola kobratzen diren zelan eta estatu osoarena da, orduan hemen EAE-ri buruz ematen dituzten datuak ez dira oso zehatzak, baina ikerketa interesanteak dira ikusteko oso praktika edatua dela, ia 100% egiten dela, eta ikusteko ere zelan funtzionatzen duten. Ia modu argian esaten duten, edo modu kamuflatuan, nola behartzen duten jendea ordaintzen, olako gauzak. Bale. Orduan, zein da nolabait sare bikoitzaren oinarrian dagoen filosofia? Bueno, pues hau da, mota askotako ikastetxeak ditugu, eta norberak aukeratu dezake bere gustukoa. Eta diru publikoa hornitzen ditugu guztiak. Horrela, guztion eskubideak babesten ditugu, eta guztion onerako funtzionatzen du honek. Zergatik guk ez dugu honen alde egiten? Zeren eta egia da ez dugu esaten ikastetxe pribatu guztiak direla atzerakoiak edo ez dakiz zer. Ez, komunean dituzte ezaugarri batzuk, hemen apuntatu ditudanak, eta komunean dituzte interes batzuk ere pentsatzen dugu. Eta ikastetxe edo patronal ezberdinak oso ezberdinak izan arren, interes komunak dituzte eta eredu honen alde egin dute. Bai, guztiei komeni zaielako joko arau hauek. Bueno, guk eta legeak, neurri batean babesten dile. Konstituzio Espainiarrak aitortzen du eskubidea ikastetxeak sortzeko. Ez ikastetxea aukeratzeko, ikastetxeak sortzeko. Bueno, gu ez gaude ados horrekin, zeren eta pentsatzen dugu jendartea, gizartea benetan existitzen dela. Margaret Thatcherrek esaten zuen ezetz, baina guk uste dugu baietz. Eta hezkuntza dela ikasteko eremua, baina bada ere sozializatzekoa eta kultura transmititzeko eta bar. Ulertzen dugu norberak nahi izatea bere umiarentzat bere gustuko ikastetxea izatea, nik nahi nuke demagun feminista eta ez dakit euskalduna, eta ez dakit, baina gauza bera nahi dugu terraplanistentzat demagun, eta nahi dugu aurrak zailkatzea bere familien sinismenen edo ideologien arabera, pentsatzen dugu hori oso arriskutsua dela benetan sozialki. Bai, eta orduan, oso arriskutsua dela guztientzat, zeren eta sortzen du besteekiko ignorantzia. Hau da, nik pentsatuko du, nire ikastetxeko guztiak ni bezalakoak baldin badira, pentsatuko du jende guztia dela ni bezalakoa. Eta hori horrelakoa ez dena, arraroa dena, bestelakoa dena edo. Ez? Horregatik pentsatzen dugu ezetz. Bale, EAEn sistemaren erdia pribatua da. Hemen dugu, ez dakit ondo ikusten duzuen, hauek dira Europako herrialdeak, ezkerretik hasita, hau da sare publikoaren presentzia. Bulgarian da 189, hemen Errumaniaraino, hemen 98, eta 17, eta 16, tal cual. Eta hemen dago Estatu Espainiarra, 169, hemen dago Nafarroa, 163, eta hemen dago EAE, 151. Sare publiko txikiagoa dago bakarrik Herbeheretan, 137. Beno, orduan, honen hemen erdia dago hori pribatua, eta horietako bi herenak erlijiosoak dira, pribatuaren bi herenak. Beste datu bat topatu nuen, eta hau da estatuko sareak, estatuko ikasleen eunekoak, non dauden, sare publikoan, sare pribatuan, itunduetan edo itundu gabean. Bitxia da EAE dela sare publiko txikiena, ikasle gutxien dituena, itunduetan sare gehien dituena, eta itunik gabeko ikastetxetan ere gutxien daukana. Hemen baino gutxiago ez da Melilan edo dagoen, baina nuen hartuz oso gitxi dira. 0,9, Nafarroan 1,5, eta hortik aurrera badenek dute gehiago. Galizia 5,3, tal, azpimarratzekoak dira Katalunia 1,11 eta Madril 1,17.
Gogora dezagun hauek ere, hauek ez dute doakoak izan behar, hauek kuotak korratu aldituzte, diru publikoa ere jasotzen dute, baina gutxiago. Asko ateratzen da prentzan Madrilen lur zoruak ergalatzen dizkietela eta holakoak, ez? Osea, pribatuaren alde egiten dutela modu nabarmenean. Bueno, eta hauek dira, ulertzen da taula, ez da? Bueno, bai, argi dago. Ze ondorioak ditu honek, biztanleriaren erdia izatea sare pribatuan? Bueno, pentsatzen dugu ondorio bat dela doktrinamendua. Sare pribatuaren existentzia askatasunaren ondorioa balitz, pentsatuko genuke, klaro, eske hemen oso kristaua gara eta horregatik sare pribatuak pisu handia du. Baina hori ez da gertatzen, kontrakoa baizik. Ikerketa honetan, ikuspegirena, hemen aztertzen da populazioaren sinismenak eta hemen evoluzio badago, 87tik 23 arte, hau da, ilunena da katolikoak, gauza txiki hau da beste erlijio batzuk, eta hau da ez sinestunak. Urtero junda gutxiagotzen katolikoen presentzia edo pertzepzioa, hauek dira beste erlijioak, 5,8 da une honetan mantentzen da, ez handitu egin da, 5, eta ez sinestunak dira 50,2, eta katolikoak 53. Beraz, horren beste ikastetxe katolikoa baldin badago, ez da oso katolikoa garelako, baizik eta hor daudelako. Badago beste ikerketa bat ere, hau Ferreri Guardia urtero argitaratzen dute olako ikerketa, estatu osoarena da, eta gauza bitxiak ere agertzen dira. Castilla y León, La Rioja y el País Vasco son los que tienen más alumnos matriculados en centros católicos. Baina, aldi berean hemen, hauek gara gu, 29, 26 Nafarroa, 30, baina aldi berean da, dira, herrialdeak non, erkidegoak, non ikasle gutxien hartzen duten erlijioa, ez dute erlijioa aukeratzen. Zergatik doaz? Sartuko gara gero. Baina egila da, ikastetxe horietan erlijioa ematen dela, erlijioak presentzia duela, teoriaz ezin da inor behartu herritoetan eta parte hartzeko, baina inbatetan eskolak hasi baino lehen herrito olako gauzak egiten dituztela ikasle guztientzat. Ez da horregatik esaten dugu, honen ondorioa, sare bikoitzaren honen ondorioa dela gehiegiko doktrinamendua, bada ere gehiegiko garraioa, hezkuntza ez dago salgai 2 erreskatea, hauek egiten dute ikerketa bat, non aipatzen dute adibidez, Bilboko ikastetxe pribatu itunduek, 73 bus mugitzen dituztela egunero. Alemana ez dago itundua, baina beste 11 mugitzen ditu. Loiun aurten egongo dira 2 urteko gelarako, bostume. Loiura doaz egunero 121 autobus. Bizkaian sare pribatuak 200 bus mugitzen ditu. Eta, hau da, sare pribatuak mugitzen ditu ikasleak alde batetik bestera, zeren eta suposatzen da aukera dagoela nahi duzun ikastetxera joateko, ezta? Eta hau kaltegarria da bus horietan sartzen diren ikasleentzat, kaltegarria da gainerako guztientzat, trafikoagatik eta barrengatik. Beno, zer gehiago dugu? Bai, garraioari buruz, hau da, eskola garraioa erabiltzen duten ikasleen ehunekoak. Bai, aurre hezkuntzan 12, lehen hezkuntzan 17, DBH-en 19 eta batxilergoan 11. Sare publikoan, aurre hezkuntzan 8, sare publikoan 8, sare pribatuan 16, ehunekoak. Lehen hezkuntzan, sare publikoan 13, pribatuan 21. DBH-en, sare publikoan 20, pribatuan 17, gehiago da DBH-en, eta batxilergoan, sare publikoan 0,5 eta pribatuan 20.
Bueno, hemen gertatzen zaigu, sare publikoan garraiatua izateko, behar duzu zure etxetik ikastetxeraino gutxienez 2 kilometro aurre eta lehen hezkuntzan eta DBH-en 4. Eta pribatuan, pribatuan pasatzen dira autobusak, holan, ez? Badugu ere, zer gehiago, beraz, aldoktrinamendua, gehiagiko garraioa eta euskara gutxiago. Hemen ditugu oinarriko irakaskuntzatan, 24 da parkatu orain ikusten ari naiz. Ikasle kopuruak, hauek dira, ia 14.000 daude D ereduan sare pribatua, ez 140.000. Ia, sare publikoan eta sare pribatuan D ereduan, parkatu hemen daukat. D ereduan daude publikoan 135.000. Eta sare pribatuan 82.000. A eta B ereduetan daude 21.000 publikoan eta 50.000 pribatuan. Haurrezkuntzan ere diferentzia handia dago. Publikoan A gehi B ereduan 620 ikasle eta 10.000 pribatuan. Eta D ereduan 36.000 eta 21.000. Beraz, alde handia dago. Euskaratik segregaziora pasatuko gara. Izek basuko ikasleak hauek dira, izek badakizue indize sozioekonomiko kulturala. Izek basukoa kontatzen dugu 125 basuena. Osea, izek 100 hartuta hartzen dugu goi mailakoak, erdi goikoa, erdi basukoa eta basukoa. Hauek dira, hori, 125 pobreena nola bait, hauek daude gehien bat sare publikoan. Bueno, ez ditute kopuruak emango, hauek dira 55.000 D ereduan, eta hauek dira D ereduan 2.500 gutxi gora bera, en fin. Indize horretatik pasata beka kopuruetara baldin bagoaz, gauza bera gertatzen zaigu. Beka kopuruak haurrezkuntzan publikoan eta pribatuan, lehen hezkuntzan publikoan eta pribatuan, eta DBH-en publikoan eta pribatuan. Hau dira 10.000 inguru, bueno. Argi dago, sare pribatura pobreak doazela, baina askoz gutxiago. Orduan, bueltatzen gara segregazioa ere badago. Orduan, izek eta emaitza akademikoak lotuta doa, zau badakizu, ezta? Hau izatea ere arriskutsua da, zeren eta gertatu altzaigu ere, pentsatzea, honek, diru, egora sozioekonomikoa kaskarra duenez ez du ezer egingo, hori ez da osea, ez zaie guztiei gertatzen, badakigu salbeuzpenak daudela, hor dugu Froilan, adibidez, ez? Osea, baina badago dirudienez lotura zuzena, erlazio zuzena egonkorra eta esanguratsua. Izek eta emaitza akademikoen artean. Horregatik, pentsatzen dugu, hainbat saiatzen direla ez egoten izek basuko ikasleen ondoan. Baina hori ez da kutsakorra, hori norberarena da. Nik izek altukoa baldin manaz, nire ondokoa izek basukoa bada ez nau kutsatuko. Osea, hori ulertu beharko genuke guztiok. Baina, bai gertatzen zaigu, izek basuko ikasleak jartzen baditugu danak batera eta bakarrik, orduan hor espektatibak galtzen dira. Eta errekurtsoak ere galtzen dira. Zeren eta familia guztiak prekarioan baldin badaude, eta espektatibarik ez badute, eta gure kasuan autoktonorik ez badago, oso zaila da aurrera egitea, eta oso zaila da bereganatzea euskara hizkuntza propio bezala, eta hortaz, Josek parte hartu zuen ikerketa baten oso argi adierazten da, ez? Orduan, zer dela eta doaz ikasleak pribatura? Ez gara bereziki kristauak, ez dugu pentsatzen euskararen kontrakoa garenik ere, zeren eta ikastetxe pribatuetan ez dute esaten ez dutela euskararik ikasiko, esaten dute ikasiko dutela denetarik, euskara eta ingelera eta dana, ezta? Eta baina, pentsatzen dugu izan daitekela erosotasunagatik.
Bilbon baldin bat zaude, publikora joan nahi baldin baduzu, ez dakizu tokia izango duzun ala ez dakizu zer tokatuko zaizun, gerta dakizuke oso ikastetxe getizatuta ikustea, aldiz, aukera duzu zure etxe horretik pasatzen den edozein autobus hartzeko nahi duzun pribatura joateko, erosoa da. Erosoa da ere, pentsatzea ni bezalako jendearekin egongo naizela, hori erakargarria da, eta pentsatzen dugu gertatzen dela. Erosotasuna ere hauek dira jantokien erabilera eta garraioaren erabilera. Garraioa lehen ikusi dugu, hemen jantokia ere jarri dut. Begira aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan publikoa eta pribatua antzeko parezido erabiltzen dela jantokia, pixka bat gehiago lehen hezkuntzan publikoan, baina garraio aldetik DBH-en, begira zenba jende, DBH-en jantokiak, DBH-en publikoan bakarri dago 19 eta pribatuan 37, eta batxilergoan 24 pribatuan eta publikoan jantokirik ez dago. Izan daiteke, ez dakite, autopatu nuen eta pentsatu nuen, bueno, pues hau ere erakutsiko dut, zelan zerbitzuak dauden, eta tal. Bueno, ordun, horrekin zer adierazi nahi dut, norberak bere aurra matrikulatzerakoan sistema bat topatzen duela ezaugarri batzuekin, eta ezaugarri horiek ezin dizkegula esleitu banakakoen erabakiei. Sistema bat dugu eta horretan norberak erabakitzen du nora eraman umia. Ezin dugu esan gure hezkuntza sistemaren erdia pribatua dela jendeak horrela nahi duelako. Horrela topatzen dut, norbera egokitzen da alduen moduan. Zergatik diogu privatizazioa areagotzen ari dela. Pues lege berriarekin diskurtsoa berriztu delako eta neurri berriak hartzen ari direlako. Parkatu zelan noa denborarekin? Ostras, bale, oso txarto noa. Eskerrik asko. Bueno, gertatzen da, azken hamarkadan ikasleak galdu direla, bi sareetan, ume gutxiago jaio direla, baina galdu dira gehiago sare pribatuan publikoan baino. Zeren eta, izek basuko familiek edo etorkinen familiek, horiek ere ume gutxiago izan dituzte, baina jaitsiera ez da horrena handia izan. Horregatik pribatuak ikasle gehiago galtzen ari zen, eta horretara etorri da legea horri aurre egiteko eta mantentzeko pribatuari bere ikasle kopurua nolabait, ezta? Orduan, buelta bat eman zaio diskurtsoari eta orain bai onartzen dute segregazioa dagoela bizaren artean, sare pribatuan kuota kobratzen dituztela eta administrazioari dagokiola eskola plazak esleitzea. Hori orain onartuta dago, duela urte batzuk esaten zuten ezetz. Baina horri ze konponbide bilatu zaio, patronalak proposatzen duena. Segregazioa badago eman errekurtso gehiago, oain hartzen ez ditudan ikasleak hartu alizateko. Kuotak kobratzen ditut, ez zaidala airisten dirua, eman diru gehiago. Administrazioari dagokio eskola plazak esleitzea, bai, baina gutxi. Eta beste gauza bat bai aldatu da, eta da orain ikastetxeak izan behar dute edo guzti zitunduak edo guzti zitundu gabeak. Lehen, modua zen, nik gela batzuk ditut itunduak, beste gela berri bat betetzen dut martxan jartzen dut itundu gabe, baina hurren urtean ituna emango didate baita ere. Bueno, ordun, zer egin dute, ordun, errekurtso gehiago eta diru gehiago eman zaie, 30%an handitu da beraien presupuestoa, eta baina oihartzun handiena izan da, hau, aurrak beste modu batean banatzea. Hau da, segregazioarekin amaitzeko zer erabaki dute, pentsatu dute, hartuko ditugu ikasle pobreenak, ez 25 baizik eta 15 arope eta zamarkatzen duena, eta horiek banatuko ditugu modu orekatuan. Honek badu aurrekari bat, frankismoaren garaian jarri behartsu bat zure mahaian, zeren eta hemen ez da bilatzen ikastetxeek jasotzea inguruan dituzten ikasleak, baizik eta
pobreak banatzea, ez? Pobreenak modu orekatuan. Bide batez etzaile aukerarik ematen ikastetxea aukeratzeko, hainbat bideratzen dira sare pribatura, naiz eta publikoa aukeratu, eta horrela da planteamendua. Trampak egitea oso erraza da, zeren eta norberaren egoera sozioekonomikoa detektatzen da inkesta baten bidez, gurasoek betetzen dutena, eta gainera, hemendik aurrera ere, kontuan hartuko da, bestelako arazoak ere atzerapenak baldin badaude, TDAH-ak eta bar. Orduan, zer esan nahi dugu horrekin, trampak egiteko atea oso ondila da, eskatzen diren baldintzak gero eta txikiagoak dira, aurreko urteetan ikastetxeak egon dira behartu eta gordetzen plaza batzuk arope edo pobreentzat, baina aurten ja esan dute, bat gordetzearekin nahikoa dela, baina gainera bide hori ez dela bidezkoa gure ustez. Zein izango litzateke modu orekatuan ikasleak banatzeko, gure ustez izango litzateke hasteko ikasleak finkatzea beraien tokietan, eta ikastetxen arteko desoreka handiak ikusten badira, neurri estrukturalak hartzea, ikastetxeak elkartzea, beste modu baten, baina ez seinalatzea nor bidali behar dudan beste toki batera, ze hortik ez goaz inora. Orduan, eta hori egin alduzu baldin eta titularitate bereko ikastetxeak badira, publiko eta pribatuen artean ezin duzu egin, ezta. Orduan, hori. Amaitzeko oso berria da eskola publikoa eraldatzeko lehen plan estrategikoa, 150 orrialde bete dituzte, aholku ez dakigu pedagogikoak edo, ez? Hasteko ez, adierazten dute eraldatu behar dela sare publikoa, eta gero asko hitz egiten dute metodologiaz, nolabait fokoa jartzen dute gela barruan gertatzen den horretaz, hau da irakasle ongan, osea, zuk beste modu batez lan egiten baduzu gauzako beto aterako dira. Igual bai, igual ez, baina igual hezkuntza sailari ez dagokio hori baizik eta beste aldaketa estrukturalak eta beste modu batez bideratzea bere medioak eta baliabideak eta barrezta. Eta orduan, pentsatzen dugu benetan, honetan guztian, lege berrian eta plan estrategikoan eta etorriko omen den segregazioaren aurkako planean sakonean dagoen nahia da privatizazioa areagotzea. Hori, eskerrik asko. Pasatuko dizute. Bai, entzuten da. Eskerrik asko gonbidapenagatik, eskerrik asko lan hau egiteagatik eta batez ere etorri zaretenei. Eta hasi baino lehen, ni lehen hezkuntzako irakaslea naiz, ez nator akademiaren mundutik, hori dela eta saiatuko naiz justifikatzen, botako ditudan iritzi guztiak eta iturria konpartituko ditut, ez naiz adituak, berez, salsero bat baizik, sartu naiz gai honetan, gustatzen zait, gustuko dut eta aurrera egingo dugu, hasi baino lehen, igual pentsatu dut modu polit bat edo interesantea esan da ez planteatzea inkesta bat. Egiten badugu inkesta hau, igual foro honetan ez, sensibilizatuta zaudete eta badakizue honen atzean zer dagoen, baina ateratzen bagara kalera hemen, Eibarrera, eta jendeari egiten badizkiogu galdera hauek, eta galdetzen badiogu, lau aukera, betikoak, guzti izado, pizka batadoz, ez nago adoz, edo guzti kontra bagaude, eta galdera hauek egiten baditugu, adibidez, egungo eskola zaharkituta geratzen ari da. Hezkuntza proiektu bat garatzeko lidergo argia behar da. Gaur egungo eskola gehiegi erabiltzen du ikaskuntza memoristikoa. Gaur egungo eskolan kontzeptuek pisu handiegia dute. Egungo eskola gehiago ireki beharko litzateke teknologia berrien erabilera. Oro har, irakaslei prestakuntza falta zaie. 21. mendeak planteatzen dizkigun erronkei aurre egiteko, hezkuntza psikoafektiboa, aniztasuna, klima aldaketa. Nik uste dut ideia hauek orain, momentu honetan, indarrean daudela gizarte mailan, esango nuke jende askok pentsatzen duela edo ados daudela ideia horiekin, eta ni hitzaldi honetan saiatuko naiz azaltzen eta justifikatzen zer dagoen honen atzean. Alde batetik egon daiteke foro edo leku desberdinetatik aztertu alda nondik datozen ideia hauek, baina nik afirmatzen dut, ni nago ideia hauen kontra, erabat kontra nago,
Eta esaten dut, honen atzean dagoela enpresaren logika, eta lotuta dago hau izenburuarekin, Eitxaldearen izenburuarekin. Enpresari buruz hitz egiten badugu, murgilduta gaude sistema kapitalista batean, eta ideologiari buruz askok esango dute, enpresario asko daude, ideologia askotarikoak, eta munduan hitza da, bai, argi dago. Hori argi dago, baina bai dagoela beraien artean, berak azaldu duen bezala, Itupenko eskolen artean badagoela amankomunean dituzten interes batzuk, enpresa ideologian ere gauza bera gertatzen da. Eta niri gustatu zait, privatizazioari buruz hitz egiten denean, berak azaldu du kanpoko privatizazio hori da txanponaren alde bat, baina dago txanponaren beste alde bat. Ez da, jartzea eskola publikoa, sektore pribatuaren berezkudeia eta praktika sartzea da, eta jartzea eskola publikoa enpresa gisa jokatzera. Hori da gaur egun dagoen joera bat, eta areagotzen ari da joera hori. Gero eta gehiago gertatzen ari da gure eskoletan. Eta autore hauek, Stephen Ball eta Denbora Joudel, agertzen dira ikerketa, ez nuke esango guztietan, baina dago Dirox, Nico Gil, oso referente potentea dira, ikerlan potenteak egin dituzte, eta merezi du irakurtzea haiek egin dituzten lanak. Ni joan naiz begiratzera, sartu naiz enpresa mundu horretan, eta ibili naiz, pantailazo batzuk egin ditut, eta horrelako ideiak zabaltzeko tresna desberdina daude, baina badaude fundazio, aholkularitzak, enpresak berak, fundazioak, anitza pilo bat daude, baina danak lotuta daude modu batean edo besteat enpresa edo multinazional batzuekin. Eta ni joan naiz, kasu honetan, hemen azpiko aldean begiratzen baduzuek jartzen du armonizar educación con empleo en España. Ja ematen digute, izenburuan ematen digute ideia potente bat. Hezkuntza eta lana lotu behar direla. Eta era instrumental batean ulertzen dute hezkuntza, ezta? Egon behar da lotura bat, eta amaiera, prozesu horren amaiera izan behar da lana, bai, ala bai. Eta egileak dira, kasu honetan fundazioan bat, grupo persona, web horri hori nahiko interesgarria da, ikustea nola funtzionatzen duten, zen defendatzen duten, eta hezkuntza munduan sartzen dirazko, eta gero business school, nongoa, Iruñekoa, eta Opus Deirekin lotuta. Irakurtzen badugu paragrafo hau, polik irakurriko dut, merezi dut, ze hori, hau paragrafo hau lotuta dago inkestaren lehenengo galderarekin. Zaharkituta geratu dala eskola. Behin eta berriro gero eta gehiago entzuten dago. Eta haiek egiten dute hasieran deskribapen bat. En la escuela española del siglo XXI permanece implantado el estilo de tarima y alumno pasivo. Hori da haiek egiten duten diagnostikoa. Jartzen dute argazki bat, jungo gara frankismo garaira, al Florido Pensil edo olako liburu batera, eta hau da egiten duten deskribapena. El foco está en los resultados, no en el proceso. Ekin, jakin behar dugu ekin, baina jakinez. Y los profesores se han transformado en obreros al más puro estilo taylorista. Prozesu honetan, irakaslearen figura desplazatzen ari da, eta horren ordez jarriko dituzte beste gauza batzuk. Baina ja guk genuen garrantzia galtzen ari gara, gero eta gehiago. El resultado de todo ello es la generación de alumnos con importantes carencias en su perfil. Ideia hau, en su perfil competencial. Kompetentziekin. Gai hauek gero jorratuko dira, baina nik saiatuko naiz lontzen enpresa munduarekin. Y falta de iniciativa y actitud emprendedora. Badaude milaka bideo interneten garai batean adibidea jarriko du, gure eskolan jarri ziguten bat, eta agertu zen mutil bat, Argentinakoa izanez, bere esperientzia, ideia altrusiana horrekin edo Foucaultekin lotutako ideia horrekin ez, bera egon zela ikastetxe batean, gartzela bezala, ibilizala, goak mozten zizkitela, jende guztia txalokatzen, non eta Argentinan. Gero, begiratzen duzu, nor dagoen bideo horren atzean, beti fundazio bat, enpresa handiekin lotuta, tipo hori zen Argentinakoa, altua, errubioa, guapoa, tipoa, begi urdinak, ezen bila miseriako mutil bat, eta badakigu Argentina zerari den gertatzen gaur egun, ez da? Hor Mileik badauka ofensiba bat zerbitzu publiko guztien kontra, eta hezkuntza beraz edo hezkuntza
ulertzen badugu hizkuntza eskubide bat bezala, kolokan jarri dute. Nik gogoratzen du beste bideo bat, oso famatua izan zena, eta basuen paragrafo honen estruktura. Gogoratzen duzue inteligentzia edo adimen anitzak sortu zirenean, eskola batzuk sartu ziren, foro horretan, struktura zen hau. Bideoarian ez ziren agertzen zen eskola baten irudia. Mutilak, neska mutilak, mailetan aspertuta, erdilo, gero topatu zuten askotan agertzen zen, ez? Dago egiten dute ikerketa bat, oinarri biologiko bat dago ikerketa horretan, burmuinarekin lotutako zerbait topatu dute, ze badakizu 160 oraindik ez dakigu nola funtzionatzen duen garunak, eta haiek badakite nola funtzionatzen duen, topatu eta garatzen dute pedagogia berriekin lotutako sistema berri bat. Eta saltzen dute, hori da produktua, ez da? Beti dago ideia hau, zaharkituta geratu dela. Ni lehen hezkuntzatik nator, 7 urte daramatzat, hezkuntzan eta 7 urte hauetan ikusi ditudan aldaketak, nire bizitzan beste esparru batzuetan ez ditut ikusi. Nik gogoratzen du, nolakoa zen nire hasierako eskola bat eta oraingoan, eta aldaketak dira itzelak, niretzako gehiegi, nire iritzi pertsonalean. Hor jartzen dute actitud emprendedora, ekintzailetza, modan dago hitza hau, ez? Enpresa mundurako haiek sortu nahi dute pertsona berri bat, nire ikuspuntutik, eta pertsona hori da ekintzailea esaten dutenean niretzako da enpresarioa. Era bat lotuta dago bata bestearekin. Eta hau dago, irudi hau atera dut hezkuntza, hor euskadi.eus, ikusten duzu hezkuntza webunetik aterata dago, eta hor ikusten da 2024ko ikasturtearen ekintzaileentzaren kultura sustatzeko laguntzak. Hor, argi esaten digute, gure administrazioak zer pentsatzen duen, ideologiari buruz kokatzen dute beraien diskurtsoa eta beraien hezkuntza politikak leku jakin batean. Eta egiten dute honen alde. Joaten magara indarrean dagoen hezkuntza legera, hortxe daukagu 2. kapituluan, 4. artikuluan, ikasleen artean ekintzailetza, lankidetza eta beste gauza batzuk, profesionalak hobetu behar dira, sustatu behar dira, eta oso importantea izan da eta jarraintzen du izaten gure administraziorako kontzeptu eta ideia hon. Niretzako hemen dago talka bat. Askotan, kezkatuta nago honekin, ikusten dut gure eskoletan lankideak, batzuk lagunak direnak eta progresistak direnak eta aurrerakoiak direnak, eta erosi dituztela marko hauek. Eta ni honekin oso kezkatuta nago, eta nik esango nuke hemen talka badagoela. Hor zutabe horretan dago jarrita enpresa batek zer defendatzen duen, produktibitatea, efizientzia, errentagarritasuna, kompetentzia, horiek dira bai ala bai, enpresa guztietan egon behar diren markoak eta idei orokorrak. Saldu behar duzu, baduzu kompetentzia bat, eta esaten den bezala errain handia jaten du txikia. Eta hori kontuan eduki behar dute momentu oro. Niri gustatzen zaiztazko, honetaz balestenek egiten duen ikerketa eta botatzen dituen ideiak, ez? Nola dagoen sistema bat antolatuta eta norbaitek egiten badu horren kontra, kapitalismoaren erreprodukzioaren kontra egiten behar du, ze aktibatzen den momentu horretan, ez? Ideia horiek ari dira sartzen etengabe hezkuntzan. Eta nik uste dut, ikuspegi historiko batetik begiratu behar dugu zer den eskola publikoa. Zertarako, eta batez ere zergatik asmatu zen, zein inguruan eta zer defendatzen den honekin batera, ezta? Egon behar da prestakuntza integral bat, jakintzak importantea dira, ulertu behar dute mundua, matematikak zer daukagu amankomunean, ez? Matematikak, historia, filosofia, aurrerapen itxelak egon dira, ezta? Esateko kurrikulum bat osatzeko, eta hori bai dela prestakuntza bat, ezta? Eta bada, eta lotuta dago eskubidekin. Eta garai batean, gero gehiago garatuko dut hau, asmatu zenean edo atera zenean ideia hau, eskola zen babesleku bat. Bazegoen kanpoan anabasa, desastreak edo bazeuden atazkak eta pentsatu zen jakintzekin lotuta egon behar zen leku bat umeak babesteko eta beraien garapen integrala
defendatzeko edo gauzatzeko, eta batez ere nik esango nuke, ideia hau lotuta dagoela, eta garai horretan lotu zen eskubidekin, ezta? Eta azkenengo ideia da, hau ez da izan txuria edo beltza, ez? Egon dira garapen horretan, estatuen garapen horietan, 19. mendetik hona, egon dira gris asko, eta beti egon da langileen mugimenduen garaipena dela gaur ditugun zerbitzu publikoak. Hori niretzako dala ideia nagusia. Egon dala burruka bat itxela, hildakoak egon direla, defendatzeko gaur egun ditugun zerbitzu publikoak eta eskubideak. Eta langile mugimenduan idartsua izan denean, gure eskubideek gora egin dute. Zein da hau? Ekarri du tipo hau, marrazki polit bat, eta deitzen da Olegario. Hemen ikusten badugun orden Olegario, hor goiko aldean baduzue COE, Espainiako patronalak, sortu zuela eta jartzen du Olegario, el duende empresario. Ya enseña a los niños y las niñas cómo emprender. Eta azpitituluan begiratzen badugu, el objetivo del proyecto es mejorar la educación financiera y fomentar la iniciativa empresarial. Argi izaten dute, zintxoak dira, entre los alumnos de primaria, aixu, a partir de talleres, metodologías participativas, hizkuntz berri hori gero eta gehiago entzuten dena gure eskoletan, eta enfoque de aprendizaje basado en proyectos. Uste dut honetaz hitz egingo dela aurrera. Argi dago, agertzen da periodiko batetik aterata dago, eta los valores que defiendes, el espíritu empresarial. Haiek badaukate eredu bat, nik lehen atera ditudan zutabetan, niretzako badago eskubideen zutabea, eta dago bestea enpresa munduan. Eta orain dago gure eskoletan talka bat. Niretzako gatazka potente badaukago. Baina hau ari da gertatzen, ematen du igual batzuentzako Espainia egongo da nahiko urrun, orduan joango gara erkidegora, eta ikusiko dugu zer ari den gertatzen hemen. Hau da Euskalit, fundazio bat. Batzuk ezagutuko duzue, beste batzuk ez, Osakidetzan daudenentzat oso ezaguna. Eta fundazio honen lana, hor markatu dut, gestión de innovación a la medida de tu empresa, gestión de conflictos para la mejora de la rentabilidad y de la motivación. Ikasturte honetan antolatu da jardunaldi bat Leioan izan zen. Bildu ziren erkidegoko ikastetxe asko, pilo bat, asoka moduan egin zuten, ezta? Hor antolatu ziren estan batzuk eta eskola bakoitzak aurkezten zituen bere berrikuntza pedagogikarekin lotutako asmakizunak edo bere gauzak edo bere lanak. Goizean, 3. hitzaldian, eman zioten hitza fundazio honi, Euskalit. Eskola guztia publikoa ziren, okerez banago edo gehienak. Eta beraien ardura zen azaltzea nolakoa izan behar zen eskola baten kudeaketa. Nola kudeatu behar den eskola bat. Eta haiek ematen zituzten aholkuak. Eta badago hemen lotura hori. Hemen ditugu, hau da, beraien web horria, pantailan dagoena, Innova Kudeabide, hau eta beste. Eta hemen dago fundazioan, nortzu garen. Enpresarekin daukaten lotura, argi geratu da, eta hau da elkargunea. Hor dago gure sailburua, Pedrosa, beste gizon batzuk, Andre batzuk ere, eta hemen dago elkargune bada. Hor daude enpresario batzuk nahiko ezagunak, eta politikoak. Eta hor sortzen da fundazio hau, diru publikoarekin. Eta Euskalit, jarraitzen badugu beraien web horietan, eman zioten sari bat Gasteizko eskola batek, itundua, eskola itunduta, Urkide deitzen denan, ezta? Eta dago, Premio Vasco a la Gestión Avanzada e Innovación. Irabazi zuten. Zer egin zuten hain ondo irabazteko saria, oda nire galdea? Zen olako kudeatketa euki zuten? Hurrengo diapositiban ikusten dugu. Hau aterata dago beraien webgunetik, eskola honetako webgunetik. El Colegio Urkudi Cooperativa es una sociedad cooperativa, Urkide, el negocio educativo. Congregación vende a la cooperativa el negocio. Nuestro mercado se localiza en Vitoria-Gasteiz de forma natural, más cercano solos. Aunque al hablar de competencia,
podríamos hablar de todos los centros educativos de Álava, nuestra competencia más directa. Son los centros, hor ditugu haiek markatzen dituzten ideiak eta ideologia. Negozio edukatibo, ez da eskubide bat, merkatuan aritu behar gara, eta kompetentzia bai ala bai izan behar dugula. Eta behitu, nik garai batean jarri zuren ku horiek gogoratzen dituzue, enpresa munduan, ku de plata, ku de oro, eguek irabazi dute, Premio Europeo a la Excelencia Empresarial, enpresa, nire galdera da. Berak azaldu du, indarrean dagoen legean, titulartasuna alde batera utzi nahi izan zutela, eta sortu dutela hezkuntza zerbitzuaren kontzeptua. Hauxe da eskola publikoaren etorkizuna? Esaten badigute kudeaketa importante aldela atera behar gara hezkuntza merkatura gure artean leia batean bereganatzeko alumnoak, errekursoak edo zein da gure etorkizuna? Hezkuntza legean irakurtzen badugu paragrafo argi batean esaten digute baietz. Nik esango nuke baietz, ez dute zehatz-mehatz leia egongo dela, baina kentzen denean publiko eta pribatuaren artean dagoen muga ezabatzen badute, hor sortzen dena da sistema hau, euskal jitena. Ideologia kapitalismoa bada. Aiukatzen ari naiz, barkatu. Igual gertu. Horrela, bai, hobeto. Ideologia kapitalismoa bada. Erlijioa kapitalismoa bada. Templua edo eliza baldin bada enpresa, apaisa, nire ustez, apaisaren figura, enpresa batean da gerentearena, eta gerentearen figura aztertzen badugu, niretzako hezkuntzan eta ideologia hau aztertuta lotura zuzena dauka lidergoarekin. Kontzeptu hau, gero eta gehiago entzuten da hezkuntza munduan, ikastaroak daude, zuzendariek egiten duten ikastaroa flipantea da, nire lagun bat egon da aurten jasotzen ikastarori, igual hemengo norbait egon da, eta jasotzen dituzten ideia gero solasaldian partekatzeko eta nik ikusi ditu gauza batzuk, edo, Dios mio, nora goazen, bale. Ni sartu naiz berriro hezkuntza web orrialdean. Argitalpenak, hor lotura zuzena dago, joateko atal honetara, eta hor jartzen du lehenengo hezkuntza sistema. Ados nago, zuzartzen bazara, eta esplikatzen badizute hezkuntza sistemaren nondik norakoak, normala da egotea lehenengo mailan hori, gero, eskola inklusiboa, ideologia, aniztasuna erantzuna, bale, honekin ere ados nago. Bigarren mailan egotea, baina hirugarren mailan ez ziren agertu behar irakasleak, hori da nire lehengo galdera. Agertzen da lidergoa eta eskolako zuzendaritzak. Zergatik, hori da nire galdera. Daramatzat, 6-7 urte hezkuntzan. Niko goratzen ditut, hasierako klaustroak eta oraingoak, eta guztiz ezberdinak dira. Klaustroek badaukate izaera demokratiko bat. Han hartzen dira, erabaki importanteak eskolako garapenarako. Mantentzen niretzako dago talka bat, mantentzen bada demokrazia hori, ezin izango dute sartu, orain sartu nahi dituzten ideiak, eta sartu nahi duten ideologia enpresarekin lotuta. Eta lidergoarekin hori inkestan zen, hirugarren galdera, ni horren kontra nago. Niretzako eskola publikoak, izan behar, Henri Diroz, igual bere idei guztiekin ez nago ados, baina esplikatzen duen zer den eskola demokratikoa niretzako garapen hona egiten du tipoak, eta lidergoaren kontra egon behar garela eta aldarrikatu behar dugu eskola demokratikoari ziurtatzeko hasierako eskubide hori, ezta? Eta badakizue hezkuntza legea, indarrean dagoen hezkuntza legea eta Kataluniakoa oso antzekoak direla. Hau, tamalez, eredu txarra da Katalunia kasu hontan, aurreratuago daude politika hauek han eta lehenago hasi ziren, eta kalko horretan, ailegatu da momentuan Katalunian, non zuzendariak eskumena dauka aukeratzeko atzamarrez, adedo, klaustroaren zati bat. Eta hori ari da gertatzen eskola publikoan Katalunian. Eta da gure eredua. Legean, zati batzuk, paragrafo batzuk, kopia hutsa dira. Alderatzen badituzu bi legeak,
gauza batzuekin guztiz berdinak dira. Orain bagoaz, lehen itxegin dut fundazioi buruz eta olako aholkularitzai buruz eta jun naiz orain Fundazion Botin. Batzuk ezagutuko duzu ez da, hau da, importanteena ez bada, importantenetarikoa, bale? Diruaren arrastoa jarraitzen badugu, hauek egiten duten inbertsioa itxela da, manejatzen dute kriston dirutza, ikerketak badituzte milaka, argitarapenak, beraien web horria hezkuntzarekin lotuta emozioei buruz, pedagogiari buruz, bueno, badituzte milaka lan. Eta horrelako webgunetan sartzen zarenean, onena da ikustea, ze daukaten itxura da, ematen du gobernuz kanpoko web horri batean zaudela, ezta? Erabiltzen duten hizkuntza da, hori ez, aurrerakoia, ematen du progresistak direla, erabiltzen dituzten hitzak eta kontzeptuak ere, baina ez dugu ahaztu behar, hemen dago lotuta lidergo pedagogikoarekin, honekin, garatu dute nola ez, enpresarekin lotura zuzena duenez, garatu dute asko gai hau, ez dugu ahaztu behar adibidez, Fundazion Botin lotura Banko Santanderrekin lotuta dagoela, eta bankarmada.org begiratzen badugu, gehien gastatzen duen edo finantzatzen duen arma industria banku hau da. Edo kaleratzeak edo desauzioetan begiratzen baditugu 80% desauzio horien barruan badaude adingabekoak, edo badaude umeak. Orduan hau da, haiek dituzten bi aurpegiak, ezta? Banoa, kompetentziari buruz, kompetentzia da ardaz bat, sartu naiz kompetentzien gaian, eta, igual gero baten batek badauzka beste ideiaren bat, eta hau da nik ikusi dudana, igual ez haudete adoz, baina nik ikusi dudana da, nik bili naiz begiratzen eta trasteatzen, eta nik ikuspuntutik, nik ikusi dudana bentsat, McKinley da pajarita duna, hor dagoen gizon hori, 50ko hamarkadan tipo hau hasi zen garatzen kompetentzien ideia. Harvardeko irakaslea da, psikologoa da, lotzen du psikologia eta kapitalismoa zuzenean, eta berak garatu zuen ideia bat izan zen, berak esaten zuen bere garaiko hezkuntza sistemak ez zuela zentzu handirik, zeu ikasleak ez zeudelako prez aritzeko lan munduan. Eta horrerdian, zeudela kalifikazioak, tituloak, eta eragozpenak zirelan benetako garapen bat egoteko. Eta tipo honek lotu zuen zuzenean, psikologia, kompetentzien oinarria jarri zuen, ez dira gaur egun ezagutzen ditugun bezala, baina bai asko, eta egiten zuen kritika lotuta zegoen gaur egungo kritikarekin, eta jarri zuen lehenengo harria. Ordutik, etorri ziren ikerketa, lan asko, eta The World Bank, Mundu Bankuak, argitaratu zituen, aspalditik argitaratu ditu dokumentu pila non goraipatzen den kompetentzien garrantzia. Garatu dute sistema bat, nik horrendik ez daukat argi, filosofia edukatibarekin lotuta dagoen, pedagogiarekin lotuta dagoen, didaktikarekin, baina garatu dute sistema bat, kompetentzietan oinarrituta. Eta gero jarri dut hor, ERT, European Roundtable da, Europa mailan dagoen enpresarioen elkarterik handiena, esango nukenik, hor daude danak. Imaginatu enpresa handi bat, hor dago. Eta hauek ere sartu dira asko hezkuntzan. Eta 2009an atera zuten Education and Competence in Europe ERT. Haiek argitaratu zuten txosten hau. Txosten hau niretzako indarrean dago, irabazten ari dira. Ez dakit haiek pentsatzen zuten hala izango zen, baina han esaten zuten bai ala bai hezkuntza egokitu behar dela merkatuaren beharretara. Hau izan zen bota zuten ideiarik importantena, eta bidea zen edo tresna zen kompetentzietan oinarritutako sistema hori. Eta gero, eskuinean dagoen gizona, ez dakit ezagutzen duzuen, Jacques Delors da, eta
Makilanek igual ez zuen izan potere handirik, baina besteak bai. Gizon poteretsua izan da, batzuk pentsatzen dute Europar batasunaren aita dela, Maastrichten atzetik egon zen, diseinatu zenean banku zentralaren papela nola finanziazioak gainditzen du potere politikoa eta nola lobiak dauden sartuta Europan eta gaur ezagutzen dugun Europan estruktura bera izan zen sortzailea, espazio zengelena ere. Berak argitaratu zuen liburu bat, La educación encierra un tesoro izenekoa, eta papela benetan, opari bat izango balitz liburu hori, kanpoko papela oso polita da, erabiltzen duen hizkuntza da, itxela, emozioi buruz hitz egiten du, garapenari buruz, berdintasuna, aipatzen ditu ideia pilo bat, baina funtsean ikusten baduzu azpian zer dagoen, badauka mezu jakin bat, eta berak bidaltzen duen mezua da, RTek bidali zuen mezua, hau da, tipo hau da, enpresarioen eta hezkuntzaren arteko intermediario, biterkari bat, nire ikuspuntutik. Eta berak esaten du argi eta garbi, egokitu behar da la hezkuntza, kontzeptuek, memoriak, gogoratzen duzue hasierako inkestak, memoriak eta kontzeptuek garrantzi gehiago dutela, honek argi eta garbi esaten du, horrek ez dauka inolako garrantzirik, prestatu behar ditugu umeak bizitza realerako, gero eta gehiago entzuten da, hori eskoletan, bizitza realerako prestatu behar ditugu umeak, noren bizitza reala? Lan munduan aritzeko eta egon behar dira prestatuta bai ala bai enpresetan jarduntzeko. Eta tipo honen garrantzia izan da Retating Education txostena, hori irakurtzen baduzue, erderaz irakurtzeko aukera badago, hor esaten dute argi eta garbi zein izan behar den hezkuntzaren papela tipo hauen ustez. Hor dago pajaritadura, Maclinan, ez? Psikologia, rendimiento laboral, hor ikusten duzue el desarrollo de liderazgo, ideia horiek. Eta tipo, psikologia munduan, garatu da, ez nuke esako mugimendu bat edo teoria bat, baina bai, tipoak jarraitzen duen eukitzen garrantzi bat, ezta? Oraintxe bueltatzen naiz Fundación Persona lehen aipatu dudan txosten horretara, ez da, Opus Dei eta Fundación Persona. Kompetentziari buruz hitz egiten badugu, haiek argi eta garbi esaten dute, egiten dute diagnostiko bat, txosten horretan eta esaten dute, no hay competencia en ninguno de los elementos del sistema educativo español. Entre los decientes, no hay competencia entre los centros, el resultado es la generación de alumnos con importantes carencias en su perfil competencial. Nik uste dut gaur egun eskoletan, ezin digu inork esan kompetentzien eredu horrek ez duenik lotura zuzen bat enpresa munduarekin. Ari bagara, nire eskolan bagaude sartuta debate batean gai honen inguruan. Hori niretzako izan behar dela gure lehenengo argudioa. Hau ez dator bat, umeek edo eskolak dituen beharrekin. Eta argi usten duten, karentzia en su perfil kompetenzial, eta zen izan behar den, hau da merkatuaren markoa edo testuingurua. Enpresak, a ber, enpresak defendatzen duena, giza kapitalaren ideia ez dakit ezagutzen duzuen, baina garai batean modan jarri zen. Haiek esaten digutena da, nik hori bizi izan nuen Kolonbian 80 eta 19, han ere horrelako ideia garatzen ari dira oso azkar eta modu bortitzean gainera, egon nintzen hango sindikato batzuekin. Eta Sinaltrainal ditzen zen sindikatoa. Hor Coca-Colaren langilea ziren eta garatu zuten autonomo faltsuen figura. Eta bota zituzten, kareratu zituzten egun batetik bestera milaka lagun. Eta elkartu zituzten, eta esaten zieten hemendik aurrera diok ere enpresarioak izango zirela. Zuek ere enpresarioak zaretela. Betiko gatazka hori kapitala eta langileen artean ezabatzen dute, eta esaten zieten, beitu, ikusten duzue argazki bat, eta erakutsi zieten, oso ezaguna izan zen gara jortan Kolonbia, kaleko ume baten argazkia, kalean bizi zen ume hori, semaforo batean zegoen, txokolatina batzuk saltzen, eta esaten zioten, hau ez da pobre bat, hau da ekintzaile bat, hau da emprendedore bat da tipo hau. Hau da dagoen enpresaria, eta haiek ulertzen dutela, hezkuntza dela inbertsio bat.
Eta hori da giza kapitalaren ideiarik garrantzitsuena. Zuari zara inbertitzen, ze zu etorkizunean joango zala lan mundura, eta ikasten duzun guztia izango da inbertsio bat. Denok enpresarioa garelako mundu horretan. Bale? Niretzako horren kontra ezagutzaren bidezko emantzipazioa dago. Ezagutzek balio dute gure mundua ulertzeko eta askatasunarekin niretzako ere, gero azalduko dut, lotura zuzena daukate. Hau da buletin bat, denok ezagutzen dituzue, kompetentzietan oinarrituta, informazioa bilatzea, galdera, planteatzea, arazo goreak. Hau da eskoletan daukaguna, niretzako burokrazia. Burokrazia hutsa. Hemen dago, pasako ditut, ja denbora gutxi dago. Eta makilanek esaten zuen. Gogoratzen duzuen makilan, pajarita duna, honek esaten zuen. Tituloek, kalifikazioek ez dute zertarako balio. Hori kentzen badugu, eta aldarrikatu doa Europan mailan kompetentzia karneta aukitzea, ikaslek eukitzea karnet bat, non ebaluatzen zaien karnet horren bidez, eta Inglaterran bota zuten ideia, McDonald's otorgará títulos de bachillerato en Reino Unido. La iniciativa está pensada para incorporar a personas en el mercado de trabajar. Zuk horrelako andamiajea egiten baduzu, estandarizazioa nagusitzen bada hezkuntzan, tituloak alde batera, kalifikazioak irakasleak alde batera uste batuzu, emango diozu aukera, olako enpresei sortzeko beraien titulo propioak. Ideia hau garatu zenan. Eta nola ez, la patronal beneficiará a los empresarios. Niretzako eskola, zer den eta nolakoa izan behar den. Botako ditut ideia hauek, hezkuntza publikoa eta unibertsala. Publikoa, doakoa, laikoa eta guztiontzak, derrigorrezkoa. Irakaskuntza maila, ordenatuta bada, egon behar da. Katedra eta autonomia askatasuna, botere, ideia, hau da eskola publikoaren ideiarik importantena, potere exekutiboaren aurrean, kanpo hautik, datozen, influentzietatik, edukiak, eragin politikoak babestu behar ditugu. Hau da modu bat, irakaskuntza eta umeak eta ikasleak babesteko, herritar kritikoak ezartzea, berdintasuna hezkuntzarako sarbidean, emakumea, gizona, humanitetarako hezkuntza. Galdetzen badizue noiz sortu zen tablero edo ideia hau, zein urteetan, niretzako berria izan zen, egilea da Condorcet eta Frantzia iraultzarekin lotutako ideiak dira. Urte honetan izan zen, ordu zuen noiz, eta niretzako eskola publikoaren funtzioak izan behar da hori, ez? Igual sartuko naiz beste batzuen terrenoan eta lurzoroan, baino hezkuntza publikoa sortu zenean lotura zuzena zuen eskubidekin eta askatasunarekin. Ze garai horretan errepublikarekin garatu ziren ideia asko, eta bata izan zen, gu libreak izango gara, guk legeak eta araua sortzen baditugu, eta kasu egiterakoan lehi hori gu ere kasu egiten diogu gure buruari, eta horrek esan nahi du askea garela. Eta nahitasuna dago, ze eskubideak badaude, norbaitek bermatu behar ditu oinarrizko eskubideak, eta oinarrizko eskubideak lotuta daude duintasunarekin, eta auki behar dugu lan bat, auki behar dugu etxe bizitza bat, eta hori da duintasuna, eta berdintasuna ezin da inor kokatu horren gainetik, eta momentu honetan ari dira kokatzen horren gainetik, eta kokatzen direna dira eskuinarekin, baina tamalez batzutan ezkerrarekin, enpresarekin lotuta dauden eragile eta potere horiek. Horregatik nik uste du defendatu behar dugula publikoa eta bota behar dugu kanpora bai ala bai enpresa mundua hezkuntza publikotik.